Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Eusko Tren Ligaren ostean orain, Euskolabe Ligaren txanda, 8. jardunaldia. Pasaian, Portu barruan, estropada benetan berezia, 6 luze eta 5 ziaboga, zailtasun handikoa, ontzia askotan jarri behar da martxan ziaboga ostean, esfortzu eskatzen du, abilezia ere bai, ziabogetan ondo dabilenak badaki hemendik usta jasotzen, besteak beste hor da, podiunean hemen Hondarribia, beti izaten dugu, Trebeak, Bizkor, Azkarrak, begira, hemen 5 garaipen lortuta da, Hondarribia, Kaikuk bat eta Oriok bat, Urdaibaik adibidez, ez du hemen garaipenik lortu. Baina lidertzan da, Urdaibai, begira nolako errenta gainera. 82 puntu, Hondarribiak 74, gero Zierbena eta Orio, hauek Oresko txandan, bigarren txandan Santurtzika, Donostiarra eta Ondarroa, lehenengoan San Pedro, Kaiku, San Juan eta Tiran, eta poliki, ontziak ari dira prestatzen epailen agindutara, eta lehen kaletik Tiran izango dugu lanean, zelkapeneko azkena, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik San Pedro, eta laugarrenetik San Juan, etxeko bitraineruak, San Pedro eta San Juan, hortxe izango dira, hirugarren eta laugarren kaletik, eta asko dago jokoan, Ibon. Ikeragarri dago hemen jokoan. Aurrera batipat zelkapeneko zulo honetan, San Pedro badu altxorra, oso handia, 29 puntu, Kaikuk azken bi postuak utzi ditu lehenengo aldiz, joan zen asteburuan, 10. da 21ekin, baina San Juaneko 20 ditu, beraz hor San Juan oso zuzena da, eta Tiranek automatikoki ez jaisteko alegin berezi bat egin behar du urrengo estropada guztietan, eta gaurtik hasita puntuak errekuperatzen hasi behar dira galiziarrak, bestela maila galdu egingo du. Itxasbera oraintxe itxasbera. Epaimeitik dena zorro zaztertzen. Kanpo kaldean aize pixkaz badabil. Ontziak prest, bandera txuria, lehorretik, Erne. Korria. Bai! Ona. Garbi. Bai. Hemen txedoaz. Gogoratu, gaurko honetan. 6 luze, 5 ziaboga. Jokatzeko ere ez eta estropa berreza, hemen salidea jo eta askotan irtera momentu hau, luzatu egiten da, konturatzerako 3 minutu terdi azpitik emango dute eta lehenbiziko ziaboga. Eta jadanik Kaiku, estropadaren buru hartu nahian, San Pedrorekin eta Tiran eta San Juan segundutxo bateko atzerapenarekin. Guazen aurkezpenekin, Ibon? Benjamin Vázquezek Tiranen bere egitura nolabait ere mantendu egin du, 3 aldaketa egin ditu, Castroko treneruarekin alderatuta, baina erraz ezagutzeko moduko trenerua, eta gogoan izan, pasaden astean, 11. izan zirela, eta azkeneko estropadetan, azkenak izanak ziren, eta horrein ikuste dut, Tirani puntu bat ere emango diola. Azkenak dira, baina hauek ez daude hilda. Eta hemen Kaiku, korta eta zauturen ontzia, eta ondo dabilena ez dela ikutu behar, eta azken asteburuan ongi moldatutakoekin, hemen txeda berriz ere Bizkaitarra ontzia. Horixe egin du, larun batetik igandera, horraldaketa batzuk egin zituen kortak, asmatu eta errendimendua ere igo zen, taldearena eta gaur, mutilberak eta tosta, berdinetan, jokatuta doaz Bizkaitarran irtera ona Kaikuk, beste atxarra niretzat, Tiran eta San Juanentzat, estropada eremuaren 2 ertzetatik doazela. Hemen San Pedro, Arostegiren kuadrilla, Etxegoien patroinaretan, gogoratu, Ander Etxegoien dela CaixaBank zelkapenean, patroinen zelkapenean lidera, errenta handiarekin, eta Ibon, 8 zenbakiarekin, hau da, denetan estropada guztietan titular izandakoak eta tosta errepikatu hemen asko batipat Ababorreko bandan. Hori da, Ababorren 4 eta Estriborrean 3, Jon Ander Agirre, Valentziaga eta Josu Beristain, eta gero asteburu Mikel Arostegi, 4-5 aldaketa egiten ari da, baina beti tostaz tosta. Bueno, eta alderantziz, esan daiteke, San Juanen, Juan Mari Etxabek, mutil aldaketa ikaragarria ez, baina tosta aldaketa batzuk bai, ez da? Hori da. Errendimendua hobetu nahiea. Esate baterako, David Sainz eta Carlos Mendizabal, orain arte 5. tostan aritutako mutilak, Baborra Sainz 4. gora ekarri du, eta Carlos Mendizabal 3. tostara pixkat, esperientziadunak, treneruaren erdikaldera ekarri ditu, Aritz Rial Estriborrankekoa ere, 5. tostara eraman, eta bestea, aipagarria nire ustez, gaur patroi lanetan, Ander Iriarte dugula, San Juan.
Kaiku eta San Pedro, tiran 2 segundu irura eta San Juan irura, nolabait lehen luzean, gaur 926 metroko luzeak ditugu, guztira 6, bosti aboga, eta nolabait ontzi bat galduta tiran eta San Juan, Ibon. Bueno, maniobra. Garrantzitsua azkar ateratzen. Begira Kaiku nola joan den. Bai, pasatxo. Bai. San Juan ondo. Nire ustez tiranena, baina ziagoa hobea San Juanena. 3-0 epaimaian Kaiku eta San Pedrorentzat, 3-8 tiran eta San Juanentzat. Zer den, maniobra ostean, San Pedro Kaikuri 2, tirani 3, San Juani 5. Kaiku batetik 2 segundo galdu ditu, eta gero bestetik, trenerua abian jartzeko, martxan jartzeko, indar gehiago xautu ditu. Hori ere kontuan hartu behar. Eta ez hori bakarrik, gainera, gaur, 5 tiaboga egin behar direnez, lehenengoan asmatu ez duzula jakite horrek psikologikoki eragiten duen guztia, ez? Horixe baiet. Bueno, patroiak ere konfiantza kaldezake ez da Karpinteroren kasua. Bai, hor niretzako garrantzitsu esaten da pixka xabalantxean etorri eta azkar ateratzen. Bueno, protagonista bat ere badugu, Sara Gandarak aldez aurretik kaian beti bezala entrevistak egin ditu, eta Mikel Arostegirekin hitz egin du, San Pedro tarren arraunlari eta prestatzailearekin, San Pedro estropadaren buruan da, Kaiku segundu batera, atzetik tiran Laura San Juan 5. Ba, hoxe, izan dezun bezala, 5 bueltakua da, eta bueltetan ondo manejatzeana, bentaja ondia egiko. Ba, bueno, gu helburua oaindik anez egitze deu, permanentzia lortzia, eta oaingua, tanda irabaztia. Aldan bitarten tanda irabaztia. Bueno, nik uste goguakin, etxeko estropa izan da, hemen bertan, gainak oso gertu ikustea estropa, lehorretikan, eta, bueno, nik uste polita izango ala, eta dano goguakin gabe, estropa egiteko, eta ondo egiteko. Etxean ondo jardute hori, guztien helburua izaten da, helburutik hurbilxeago, San Pedro, San Juan baino, baina luzea da hau, oraindik maniobra asko eta lan asko, jadanik Kaikuk errekuperatu du, San Pedro ziaboga ostean zuen abantaila txiki hori, eta tiran eta San Juan desente sufritzen, Ibon. Bai, hor 5. estropadan jarraian ikusten da, Kaiku eta gainerako bien artean, tiran da San Juan artean, koskatxo bat badagoela. Galizian, pasaden astean ere bai, Donostian eta Castron, hori bermatzen ari da pixkanaka. Eta bestetik, San Juaneko orain eutxi behar. Azte honetan etxabeak izan da bezala, eskarmentu gutxiko kuadrilla, une hauetan, bai, jakin behar da egoerari eusten. Gero, aldatu baitaiteke estropadan, egoerak, ziaboga txar bat, edo zen. Orain eutxi behar dio San Juanek, saiatu behintzat. San Juanek, orain lana nik uste egin behar duela seguru, eta badakit etxabe mutilekin da honta seguru askotan hitz egin duela, duten altxor hori ondo kudeat, burua hotz mantendu. Estropada bat ona egiten espada ere, eutxi, segi, zeren lehen jardunalditan lortutakoa hor dute, zelkapenean 11 puntu ditu Tiranek eta San Juanek 20. Matematikoki azken posturi saiestea ez dirudia inzaila. 3-4 aldiz bukatuta Tiranen aurretik hori lortuko lukete. Baldin eta Tiranek ez baldin baditu, Kaikuk aurreko asteburuan egindakoak errepikatzen. Egun batean 3-4 puntu gora egitea, ez? Baina hori jakin behar da kudeatzen. Berriz ere, Kaiku ere joan egin da berriro, berriz ere, lineak bizkaitarrak baino maniobra hobexiagoa. Tiran da San Juan, tiran ongi ateratzen, orain San Juanek atera. Tiran San Juan ere bai, Baina atzetik irtengo dira San Juan dara. Maniobra ostean, GPS-ak parean kokatzen dizkigu, San Pedro eta Kaiku, Tiran 5 segundora eta San Juan 8. Tiranek beste segundoren bat, jandio San Juani. San Pedro fin, ziabogak egiterakoan, fin. Zerbaitagatik doa, besteak beste, patroien zarkapenean etxegoien beragoian. Noski, maniobra guztien lana da, eta patroien lana, ez da hor, estropada osoan da, lan garrantzitsua, eta hala ere, esan daiteke, debutari izateko, eta presioa hor du, eta hori ondo kudeatzen ari da, naiz eta Galiziako lehen jardunaldian, hor deskalifikazioa izan zuen, baina etxegoien ondo ari da, ondo.
Xavier Arraraz, San Juan, Arratsaldeon. Kaixo, Sara, Arratsaldeon. Bueno, etxeko estropada, baina etxean aritzeagatik horrek ez du esan nahi erraza izango danik, ez? Ez ikusten ari da, ez biztan da. Bueno, hasiera batean laugarren kalea etzun egin horren nahi, gurit tokazu zaigu. Eta biztan da, hasieratik aldeata digutela. Oraindik denbora gelditzen da, borrokatu egin behar da bukara arte, eta nik bezalaxe beraiei ere animoak eman behar dizkigu mutilei, guztia aurrera atatzeko. Guk ere animoak bidatzen dizkigu, klaro baietz, baina kontu da, aurreko aste bukaeran Kaiku bi estropada oso onak egin zituela, eta horri eskerrak sailkapenean pasa egin dizuela. Bai, denen sorpresarako izugarrizko estropara egin zuen. Guk 5 estroparetan haien aurretik ginen, eta bat batian, aste bukaera batian, atereteko errenta guztiak kendu egin ziguten, gaur ere bai, oain aurrian zaude, haiek momentu ona hartu dute. Eta guk ere bai momentu on hori, aurreko 5 estroparetan aurkitutako hori, bilatu egin beharko dugu datozenetan. Bueno, sorterik onena, eta animo. Eskerrik asko. Lehen esan duguna, altxor hori badute, eta hori kudeatu egin behar dute, noski. Tiranek puntu bat kentzen dizula gaur, bihar errekuperatzen saiatu hori jon, eta ez dago besterik. Horreinikan bide luzea dago, 19 estropada dira, hauentzat, azkenengo biak kendu behar dira, 17, eta gaur 8garrena. Orain ari da San Juan erortzen, dagoeneko esaten dugu. 5-6 segundoan, hausten dela horre, soka, orain San Juan eta garrantzitsua, hor jarraitzea, eta galdu behar badu puntu bakarra galtzea. Orain bestea jarraitu beharrekoa, Kaikuk, bizi hauetan, 3-4 segundu galdu ditu, aurrekalaria ere, mutil berria doa, Kaikun, Igo Sánchez, Orantxa Bixua, Alustizari, Etxegoienek. Ea orain, Igoren Ziaboga, Kaiku aurretik hasiko da. 2 segundu markatzen dizkigu GPS-ean. Hau hobeto. Bai, orain arteko honena nire uste. Hala ere, San Pedro ere oso ondo. Eta irteeran eutxi dio Kaikuk lehen postuari. Bederatzi eta berrogeita bederatzi Kaikuri, San Pedrori bederatzi eta berrogeita 10, Iran bederatzi eta berrogeita 15ean, eta San Juan 10-0-3. 14 segunduko atzerapenarekin. Eta maniobra ostean Kaiku San Pedrori 2, Iran 7 eta San Juan 14-15. Begira, Karpintero makurtuta horrek adierazten digu, lehen Nerea Perez bezala oraindik ere, haizeak nondi jotzen du. 2., 4. da 6. luzean haizeak kontra jotzen die traineruei. Bueno, eta bestetik ezagutzari buruz eta hemengo estropada eremu hau ondo ezagutzen mutilak ere badirela hor, kortaren kuadrillan, Hemen San Pedron eta aritutako mutilak eta San Juanen, adibidez Zabala nahiak, eta gero zesango dugu, badira hor Larrarte, Lopetegi, badala jendea estropada eremu honetan. Bai. Bueno, asko ibilitakoa. Eta ura honetan, portu honetan lan egindakoa, Eta zera ere bai, Iglesias bera ere bai, David. Jaime Boubeta, daukat hemen alboan, Tirán, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes. Bueno, de momento se puede decir que tenéis la tranquilidad de tener otra marcación detrás, ¿no? Cuando Tirán está marcando el último puesto de la general. Sí, bueno, un puntiño que ya podemos recortar y bueno, pues de aquí a fin de liga, punto a punto, a ver si logramos entrar no playoff. ¿Cómo andáis de ánimos? Bien, a xente está animada, a pesar dos palizóns de furgoneta para acá y para lá, y bueno, ve que está ahí, que estamos peleando, que estamos posibilidades de meternos diante, y bueno, bien. Una regata muy técnica la de hoy. Sí, la verdad que sí, este campo é complicado, peor é de Porto, pero bueno, penso que non hai moitas máis diferencias entre unha calle e outra. Suerte, gracias. Jardunaldiero puntu bat, Boubeta jaunak esandakoa. Ez da nahikoa izango hori, ez da nahikoa, danetan, ez da erreza. Hauen helburua izan behar da, hori bai, gutxienez hori, baina egunen batetan, 2 puntu jatea, ez da. Une honetan, Tirán da San Juan artean 8 segundo, niretzat, Galiziarretzat garrantzitsuena,
azken bi estropadetan ikusi dutela, San Juan atzean, utz dezaketela, eta horrek psikologikoki eta borrokan jarraitzeko, hori baina botika hauerik ez dute bilatuko. Eta Kaikuk 4 segundura igo du une batez diferentzia, ikusiko dugu orain, maniobra horretik ikusten duzuen, San Pedro estutzen. Hori ikusten ari garena. Kaiku eta San Pedroren artekoa. Aizeak eta korronteak, bigarren, laugarren da segurren luzean kontra jotzen die, eta luze hauek motelagoak dira. Orain asko batzen San Juan, orain bai. Hor dator Kaiku garbi. Graziagoa. Ontzitxo bat, Igor. Bai. Igo Sánchez aurrekalaria, ondo, orain ondo heldu dio gazteak. Hortxe da, Orain laugarrena. abante, San Pedro. Pedro finari da, maniobretan, baina ontzi bateko rentarekin irten da, sartu eta irten Kaiku. Orain tiran. 13 eta 15 Kaikurentzat. Argi, Tiran eta San Pedro ere. 13 eta 19 San Pedro. 13 eta 24 Tiran, eta orain San Juan 13 eta 15. 5 segunduko tartea dago, San Pedro eta Tiranen artean. Bueno, bi luze dituzte, ziaboga bat. Tiran eta San Pedroren arteko, abantaile hori, horregon kortu da, erabat. Argi dagoena da, Kaikuk pauso bat eman duela aurrera. Jose Luis Kortak hor egin dituen mugimendu horiekin, eta nolabait brankaldean kokatuta zituen gazte horiek pixka bat ontzia bestera batera antolatu, hobeto orekatu, esperientziare banatu, eta ematen du fruitu onak ematen ari dela mugimendu hori. Zalantzari gabe, pentsa duela 3 aste, Petronor banderan, azkenak sailkatu zen Kaiku, arrezkero, bost mutilek ez dut estropade jokatu, alegia, 13ko bat aukeratu, eta horrexekin lanean ari dira Bizkaitarrak, eta ikusi besterik ez dago, fruituak ematen ari dela, aldaketa horiek guztiak. Xabi Zabala noiz errekuperatuko zain da, honen itzulerarekin ere. Uraxe aldaketa. Hortxe ona, aurrera Sara. Jose Manuel Oiarbide daukat hemen alboan, San Pedro Olivia Arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola dagoen herria, Bai, polita, gara oso polita dago, tebaldi hona dago, eta borreatik oso polita dago. Bizi egiten da estropa dago hemen herrian. Bai, oso polita izaten da, gainaz oso espeziala da, eta jendeak gustatzen zaion estropa da. Ikusteko ona, arraun egiteko oso exigentia. Arraun egiteko oso txarra, homestezia boga, bukatu, altza, arrankatu, oso txarra da, arraun egientzako oso gorra da, baina ikusteko oso polita. Eta oraingo honetan ikusten ari garen bezala Kaiku aurretik. Bai, ikusi dugu azkeneko luziontan bastante bentajak gendeu digula, eta pixkanaka, hortxe, 6 segundu tartian, baina, hau batioetako estropa da, eta patroiena guria ona da, baina batioetan ikusten da Kaiku gehixo dela. Ez dago larritzerik, oraindik denbora asko falta da denboraldia bukatzeko, eta gainera sailkapenean errenta ederra duzue. Bai, sailkapenean errenta ona dago, eta horregatik lasai gabiltza. Gero ikusten dituzu Tiran pixka bat jotzen ari dela, eta San Juan bestaldez, geiste. Baina, handik estropa asko daude, eta ez da inokin filatzeik, eta atzian ikusten dituzunak aurrian ikusiko dituzu, oseak. Sorte hon! Eskarrik asko. Oiarbide jaunak, esperientzia bai, templea ere bai, eta zelkapena ikusita orain ikan gehiago, ez da? Gauza nola doazen ikusita, esan daiteke Kaiku gaur, berriro, azken tokitan dauden bi traineroiek, San Juan eta Tiran, nolabait gehiago iztutuko dituela, ez? Bai, zalantzarik gabe. 3 puntu sartzen badizkio San Juani eta bi Tirani, ja koskatxo bat lortuko du, haien alde. Hori batetik eta gero bestetik konfidantza. Petronor banderan behia joezke hoztik, arrezkero 5. estropada jarraian, emaitza oso onarekin Kaiku nintzen. 16 eta 28 Kaikutarren demora azken maniobran, San Pedro zazpira, 16 eta 46, progresiboki, bada hor tartetxo bat. Tiran 12 eta orantxe San Juan darrak, laugarren kale horretatik maniobra egiten, 26 segunduko atzerapenarekin, Tiranek 16 eta 11, eta San Juanek 17-0 lau. Eta orain San Pedro eta Tiranen artean, 3-4 segundo,
Eta lehen Arrarasek esan digu, laugarren kalea, bueno, inorketzuela nahi. Zergatik, ba, bueno, hemengo bertako esaten dutenez, han korronteak gehiago jotzen omendu, batez ere, kanpoko ziago galdean, eta horrexigatik. Begira bezala San Pedroren nola datorren horren. Pixkanaka, estribo gara. Diferentzia gora, Estropada kaikuk, Estropada oso ona kaikuk. Bederatzi segundo. ¡Sigue! ¡Espalda atrás! ¡Viene la espalda! Grande Unai. No es su cuerpo, cabeza. Kaiku guzti du bere kaleari eutxe egiten diola. Euskal San Pedro etorrira. Eta tiran poliki segunduak errekuperatzen ari da, baina 3-4 hor dago San Pedro tarren altxorra. Zuk orain aipatu duzuna, psikologikoki bai. Tiranentzat ikustea, zailkapenean 9. den San Pedro ez dauela hain urruti, haientzat bai izango da pizgarri. Batetik hori eta bestetik ikusi dezaketelako, bueno, San Juani egunen batean 2 puntu berreskuratzeko aukera ere izan dezaketela. Jon Basabe, Kaiku Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Segundu, aurrera eta Kaiku txanda irabazteko zorian. Bai, hortxe gaude, eta hori da garrantzitsuena, tanda irabaztea eta gero ikusi zer pasatzen den. Egia da, gaur, 3 aurkari atzean usten badituzue, sailkapenean ere nabarituko dela, aurreko astean nabaritu zen bezala. Bai, hori nahi nuke, baina, bueno, oraindik ez dute zer esango, Ez dugu ezer esango, baina, bueno, aldaketa nabaria da. Ez dakit zer egin duen, zer egin duten entrenatzaiek, ikusten ari garen Kaiku hau berpisteko. Bueno, arraunlari gazteak daukagunez, ikasten ari dira eta astero, hobetzen. Motibatuta daude. Motibatuta daude, bai, hori oso garrantzitsua da. Mailari eusteko motibatuta. Bai, hori bai. Bueno, hori ze Kaikuren helburua, sorterik onena, Jon, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Aldarte honean, Basabe jauna, egunak hain onak izan ez direnean ere, lasa ikusi ditugu, Kaikukoak. Patxadari eutxiz. Gutxienez hori azaldu nahian, konfiantza bazuten, eta ari dira. San Pedro Kaikuren ueran, Bai, alaxe dator, baina tarte handia, 10 segunduko tartea dago. Estropada ona Kaikuk, naiz eta lehen biziabogetan ez diren oso fine ibili, baina estropada ona, kuadrilla konfiantza hartuta, eta lanean gogor eta sendo. Bai Bizkaitarra 19 eta 57 Kaikuren denbora. Hor dator Libia, hemen da bai orantxe, 2. San Pedro, 3. Tiran, eta San Juan orain, jota hauek, 4. kaletik estropa deremoaren erdikaldera etorrita, azken tokian, etxean, zaleen aurrean, eta justu txamponaren beste aurpegia. San Juango batelerak emakumeak goian, eta gizonak triste xamar. Eta oraintxe behar dute horiek, animo. Herri guztiaren bultzada eta babesa orain behar dute. Eta bihar beste estropada badute, egoerari buelta emateko. Kaikuren denbora 19 eta 57, San Pedrok 20-0-7, Tiranek 20-0-9, San Juanek 20 eta 30-10. Adegi bandera dugu jokoan, hau izan da lehen txandak ekarri diguna, berehala 2. txandan, lehen kaletik Kabo, 2. Santurtzi, 3. Donostiarra, 4. Ondarroa. El récord en este campo de regatas en categoría masculina con ese sistema de 6 lados. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Pasaian gara gaurko honetan, eta adegi banderaren 2. edizioa dugu jokoan gizonezkoentzat Euskolabel Ligan, 8. jardunaldia du, aurtengo ligak eta astear da 2. txanda, hau esek bideo finisa aztertu eta gero lehen txandako denborak, erreferentzia Kaikuk, 19-57-22, eta orain 2. txanda lehen kaletik Kabo, 2. Santurtzi, 3. Donostiarra, 4. Ondarroa, eta epaimaian denak Erne, bandera txuria gora, gorria, bai! Haure hona. Adiaz gerri ditu zen gainera, normalean patroiak ez dute inoiz atzera begiratzen, baina Zurinagak espadan bera begiratu du.
Hor beti izaten dute arraunlari batek. Abisua emateko, ez, baina... Gaur Iker Zabala ere falta da. Gaur kapitaina falta da. Eta behar bada horregatik. Bada espadan agindua edo, begiratu zak eta bera begiratzea erabaki du. Eta bestea, Mikel, azpimarratuko nuke, orain arteko txandeetan, 3. eta 4. kaletik egia esan, datua bakarrik ikusita gutxiago ibili dira. Hori iruditzen zait, hemendik aurrerako estropadak aztertzerakoan ere kontuan hartzeko modukoa. Bueno, berehala izango dugu horren konfirmazioa. Bueno, guazen Kaborekin, Kabon alde batetik aipagarria da, hanketik Anxo Martinez istriborren, eta Lojo eta Luis Manuel González tosta hortan aritutakoa gaur kanpoan utzi dituela prestatzaileak, ez? Hori da, Beniziloak orain arte bi estriborrankeko erabili ditu, eta gaur Anxo Martinez jarri du, lehenbiziko aldiz, Iago Davila berriz, aurrekalari postuan dabil, zeran Zierben ania zibilitako mutila, eta iruditan ikusten dugun Santurtzin, gaur ere, aldaketa esanguratsuak. Batez ere estriborrean, Iker Zabala bera, lehorrean geratu baita lehenbiziko aldiz, eta aurrekalaria ere bai, Ander Zabala. Zunbeltz Perez jarri du, lehenbiziko aldiz, aurrekalari lanetan, beraz, esango nuke, aldaketa teixente estriborrean, eta baborrean ere, orain arte estropada guztia joatutako Mikel Portuloa Gume, ahorra, oriotarra, lehorrean geratu dela. Oso gizon garrantzitsua entzat, atxeden eguna gaur, Sotera trainerua. Orain arteko estropada guztia jokatutakoa. Bueno, eta guazen Donostiarrekin, eta Donostiarrei begira, aipagarriena, patroia gaur, Jon Iruretagoiena arrobiko gizona dela, Ibon. Horia, Arkaiz Diaz, orain arteko estropada guztiak, 7 estropada jokatu dituen mutila, gaur lehorrean, eta hor ikusten dugu lehenbiziko aldiz estrainekoz, Eskola Beligan Jon Iruretagoiena, horre, bueno, nik uste dut arrobikoekin eta kupoekin ere zerezana izan dezakela. Makazaga bere autoak ateatzen ibiliko, noski. Eta horre, horren ere movimentu txobatzuk bai. Bueno, eta hemen errastiren taldea, Antiguako ama, hortxe dira ondarrutarrak, eta aipagarria, errasti bera, 8 estropadekin nola dugun, ez da? Bai, Iñaki errasti bera eta baborrankekoan dabilen, hasier hiruetak bakarrik jokatu dituzte estropada guztiak. Gaur lehenbiziko aldiz, Erlantzegia, Mastatozan kokatu du, eta Elu, berriz lehorrean ikuste, lehorrean geratu da, eta hori esek. Pixka bat, Iñakik ere aldaketak erraztik pixkanakakoak egiten ditu. Egia zan orain arteko asteburutan izugarrizko maila eman dute. Oso ondo ekin diote, joan zen urtean Iriondorekin egin bezala, ondarrutarrek aurten errastiren agindutara, eta zailkapenean 8. dira, 38 puntu eder dituzte, San Pedro 9. da, eta 9 puntuko tartea da. Bueno, guazen, maniobra! Zunbeltz. Ondo heldu gazteak. Markatu dute lehen Kaikuk eta San Pedro, Santurtzik 3-0-2. Eta ondarroa ere, laugarreko hortatik ondo. Kaleen alen datu bezala aipatu du, hemen banderarik eginak laugarren kaletik irabazi baitira. Duan, bueno, jarraituko dugu. Alaxe da ba. Bueno, Santurtziren denbora, 3-0-2, erreferentzia, batipat gero etorriko direnentzat, eta protagonista bat ekarriko dugu, Iñaki Errasti hain zuzen ere, Oriotarra bera ondo dakizuenez, ibilbide luzeko arraunlaria, eta orain Antiguako aman, ondarrutarren entrenatzaile eta arraunlari. Bueno, gogo handiakin, eta bueno, astebukera kompletu ite dunez, bai gaur da bai bilar, estropa honak ititugun, da hor bigarrengo txandan hor mantentzegean, eta bigarrengo txandoi lehiatzeko gai gehan. Bai, garbi dago, gaur bozia bogeta, da, ikusita ze maila donda ze berdintasun, oso importanti izango jasia boga kondo ematia, pixkat fallatu ezkeo atze itezu, eta, gaur asmatze deun, da asmo horrekin etorri gabintzat. Taldia, ondo, mutiak goguakin, da, ikuste dugu gauza kondo ititugu nian, talde importantien mintzat nahiko gertu ibiltzia dakaula, eta, gure asmo izangoa, aldan gerrak egin ematia. Gerra emateko pronto ondarrutarrak, eta hor ari dira Santurtzirekin, lehian. Donostiarrak 3 eta Kabo, ikusten dugu, desente galduta, eta Kabo lehen kaletik ari da. Donostiarra ere iruditzen zaite, atzerago ibili dela, hor, Santurtzi eta ondarroarekin, gerran, erabat sartuta dago. Haize gutxi, ekialdetik, eta begira Zurinaga, azpitik entzuten duguna. No me fío de nadie, a lo mío, a lo mío. Vamos a hacer de piernas,
hankak eskatzen ditu. Hor badira, arraunketa eskola nolabait ere, eta nik uste dute hor garai baten, Jose Manuel Frantziskoren taldeek, hori nabarmentzen aiosek ari ziren, astillero, Urdaibai, hori nabarmenik Zabaleren eskola. Arraunen ikeragarri txukun ari da horten, Santurtzi. Kabo asko txogalduta behar dago. Desente, begira. Kaiku momentu honetan, Kabo baino segundu bat izkorrago, txanden arteko konparaketa eginda. Bueno, hementxe, bigarren luzean, eta 150 metro, balizetara iristeko garbi, aurretik Sotera, bigarren, Ondarrutaren Antiguako ama, gero Donostiarra, 3-4 segundura Donostiarrak, eta Kabo Zazpira. Argi baziagoak, Menaizea baterez. Bateizerek ez da bilemen. Balizetako banderatxoak ilusi hemen. Geldi. Balantza ikeragarri egin dur Santurtzik. Aurretik, Santurtzi, 6-20. Antiguako ama ere irtetzen, 2 segundu gehiago haientzat. Donostiarra ere txukun, eta orain Kabo. Santurtzik balantza ikeragarri egin duen ziaboga azkarra. Eta balantza horiek izaten dira, erruak banatzerakoan, baborrankekoak, baborrek ibili behar dut hor argi. Aurrekalariak ondo egin du bere lana. Maniobra ostean, 3 segundu Santurtzik Ondarroari, 4 Donostiarrari. Eta Kabo atzean. Hala ere orain Kabo Kaiku baino segundu bat bizkorrago. Eta informazioa azkar ari da ematen, batin bat ona denean, azkar banatzen da hori. Mutinen artean, Zurinaga. 6-20 aurreko txandakoekin konparatuz, biluz eginda 8 segundu bizkorrago. Ondo dago, Denbora azkarrak dira, eta hemen errekorra egintzenean, 6-17, egin zuten, Ondarri biak egin zuen, errekorrak 2008an 6-17. Zenuke gaur iruditzen zait, estropa da, oso azkarra izango dela. Azkarra, haize gutxi gainera, eta urrileak, mariak ez dira biziak, horrek esan nahi du. Askotan, arretak egiegi ez diogu jartzen, bai, urrileak, urbiziak diren, eta hori funtsezkoa da, denbora berdinean, gure asko sekeiago desplazatzen baita. Manuela Places, Cabo, arratsaldeon, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Cambios significativos hemos visto hoy, Pues sí, a ver, hemos dado entrada a 2 chicos, alguno de ellos llevaba recuperándose de una lesión pues todo el invierno y hay que empezar a darles algo de cancha, a ver cómo van reaccionando y también para dar descanso a los otros. Que hay que dosificar. Exactamente. No podemos agotar a los que en teoría son titulares. Estamos viendo que Cabo es la marcación que más tiempo ha perdido de momento en esta segunda tanda, pero el fin de semana anterior fue bueno porque hicisteis un salto en la clasificación general. Sí, lo que pasa que bueno, hoy la gente no está muy contenta con la calle que le tocó, hay que remar hasta el final, no queda otra y a ver si somos capaces de arañar algún segundito porque aquí los tiempos están todos tan ajustados que 1 segundo o 2 se puede subir o bajar muchos puestos. Mucha suerte, Manuela, para Cabo. Gracias. Muchas gracias. Momentuz, demoraldiko, lehen biluze apalenak edo, ezan daiteke egiten ari dela Cabo Ibon. Nabarmen. Santurtzi Ondarra eta Donostiarrarekin, zenbat segundo galduta, ordezkaria eginez, kalearekin konforme etzegoela. Lehen 4. kalekoa ere ez, lehen bizikoa ere ez, tankera hartzea ere ez da erreza izaten, zenbait tokiri. Kale arteko diferentziak izango dira, baina hemen Pasaiako portuan baino handiagoak ere bai hortik, Bai. Ez da izango alde horretatik hau estropadaren murik aldrebesen. Ez da gutxia horik ere. Eta gaurko baldintzetan, gutxiago batetik korronteak aipatu ditugu, eta haizea ere, haize gutxi dabil gaur. Bueno, 3. maniobra, 9:41 Santurtzirentzat, lehen Kaikuk 9:49 markatu du. Ondarroak 9:45, Donostiarrak 9:46, eta Cabo 12 segunduko atzerapenarekin eta sailkapenean ere Urruti, Kaiku eta San Pedroren atzetik. Eta begira,
nondik ari den ikusten estropada Jose Luis Korta. Horre, kaikutarak, tirangoak ere bai, eta noski hemen bertatik bertara estropada jarraitzeko errestasun handia baita du. Horre pasaitu nibaneko kiolke pantala mazen orduan, eta horrengo ziagoan ere iribitu zait, Ondarroari eta Donostiarrari, Santurtzik ziagoatik irtetzean oso bizi ateratzen dela. Eta Erne, Ondarrutarrak eta Donostiarrak parean ditugu eta orain, Ematen du Donostiarrak burrutkarako direla. Unai Luzuriaga Donostiarra eurei galdetuko Diego, arratsaldeon. Arratsaldeon. Borrokarako prest? Bai, beti bezala, borrokarako beti gaude prest. Begira, oso berdinduta orain Ondarroarekin, eta sailkapen nagusian ere horrela da. Bai, ez du dago ez, Ondarroarekin gaur dirudi Ondarroarekin daukagula burruka, puntu batera gaude, así que, bueno, hor bai postua eta bai puntua gaur joko estusia daude, eta, bueno, ikusiko dugu. Berriketa dago, a ber, pasatzen. Eta ziabogek gaur sekulako garrantzia dute, ondo ematea bintzat bai. Bai, gaur behar datez ere ziaboga dauzkate garrantzia, eta nik uste gaur ziabogetan irabazi baino ez galtzearekin konformeatako guinala. Patroi aldaketa ere bai? Bai, ume gaztea, lehen urteko bigarren traineruko patroia, eta, bueno, aukera eman martzaio, ilusio egingo dio mutilai, eta, bueno, horrela denak pozik. Sorterik onena, Unai. Bale, eskarrik asko. Santurtzi tartea zabaltzeko gai izan da, eta orain bigarren tokirako Ondarroa eta Donostiarren arteko burruka dugu. Kabo etzait iruditzen sartuko denik. Ikusi izan dugu, Kabo atzetik aurrerako estropada bikainak egiten, baina gaur hasieratik ontzi hori ez doa beste batzuetako maila. Hasieratik, ikusten da irteratik, segituan galdu du, eta Sotera berriz, bigarren kale hortatik, dagoeneko tartea zabaldu du, eta orain gozatzen ari dira. Eta hor Luzuriagak esan digu, Ondarroarekin, puntu bakarrean. Karrilen estropa dakarri, alegia hor bi treneru horien artean bada. Ze historiko bat, piki historiko bat edo, eta begira, biak orain ere, batean. Garai honetan dira orain, Ondarroa eta Donostia baina aiego beagoak izan ziren, Puntaren punta. Urte apalagoak ere izan dituzte, eta orain ondo daude, bai Ondarrutarrak eta bai Donostiarrak, begira non dauden, honenekin hemen Euskola Beliga, baina orduan erregeak ziren. Erregea, jaun eta jabe. Eman dia abisua Zurinagak mutilez. Bueno, laugarren maniobraren bila datoz. Hor Kaikuk 13 eta 15 markatu du. Eta ondo doa Sotera. Ziagoa ona begira zenen azkar ateratzen den, Horrein badorrazten bada, abante Amairu 0-lau. Ondarroa aurretik sartu, baina irten parean. Donostiarrak eta Ondarrutarrak parean. Maniobra azkarragoa. Donostiarrena niretzat. Bai. Postaren bat edo, iribitu zait. Jantiola Donostiak Ondarroari. Eta orain Kabo. Oso urruti gau. Galiziarra. Bueno, 13-0 Santurtziarrentzat, Ondarroa eta Donostiarrentzat 13 eta 10, gero Kaiku izango genuke 13 eta 15, San Pedrok 13 eta 19, Kabo gero 13 eta 21, eta azken bitokitan Tiran eta San Juan. Gauzak horrela baldin baditugu amaieran, Tiran eta San Juan entzat, urrutixiago playoffetik gorako postuak. Nolabait esateko, eta Kaikurentzat beste egun on bat gaurkoa. Hor kontua da, orain Kabo eta Tiraren artean 3 segundo baino ez daudela. Bai, eta hori, alegia, Tiranek Kaboren denbora hobetuko palu, San Juan darrentzat, izango litzateke negargarria. Oso larria, bai. Egun bakar batean 2 puntu galtzea azkenarekin. Gorka Elordirekin hitz egingo dugu, tartetxo aprobetxatuz, Ondarroa, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta berriz ere, sailkapen nagusian gertatzen den moduan, Donostiarrarekin hor borroka bizia. Bai, sekulako borroka, ezta? Estropada guztia, azken ziago honetan arte, segundu bat hobeto edo ibili gara, orain segundu bat atzetik, baina, bi luze falta, ia hortxe ibiliko da borroka. Gerra emateko prest, horixe esan digu erraztik, Bai. Gaur, Santurtzi oso gogor dago, baina hortxe gertu daukagu, eta, gaur behintzate Kabo atzetik guzten ari gara, eta burrukan hortxe. Ea lortzen dugun postu hori, baina behintzate maila hona ematen.
exigentzia handiko estropada eremua da gaurkoa, ez da. Bai, hemen dena oso bare dago, eta orduan eman besterik ez dago, gainera ziago asko, eta orduan estrigorrentzako gintza gogorra. Sorterik onena. Bale, oso ondo, irarte. Burruka dugu, Donostiarrak eta Ondarrutarrak parean direlako. Kabo errekuperatu ezinik, eta orain Kabo gora begire izan beharrean, San Pedro 3 segundu bizkorrako ibili delako, Tiran izango luke aurkari, Tiran 2 motelago, baina Tirane bukaera ona izan du. Bukaera ona egin du Tirane, bai. Ia kale berdinetik. Zer den, arraunketa, Santurtzik une batean, Donostiarrari eta Ondarroari hortxe une ona izan du, eta orain abantaila berarekin doa. Pasaiako portuan, berriz ere. Zarako nauntziolaren pareko, Balizen bila. Eta Zurinaga gaur aurreko lanetan duen Zunbeltz behin eta berriz animatzen, lehen ere ala egin du, Baliza baino metro batzu denago, ziago gaurretik, butila animatu. Oraintxe esan du, horrezko txandako irabazi behar dugu, eta gaur, estropadetan, 10rekoak nik uste dut gero eta gutxiago jotzen direla, baina jotzen direnean, jotzeko. 10 orain, Balizara azkar sartzeko. Luzean baino, zarrera. 10rekoak orain jo behar dute, Zunbeltz prest, argi. Bale, salbatu dute. 16 eta 30. Donostiarrak eta Ondarrutarrak nahiko parean, aurretik zartu da Donosti, irten ere, tosta bat. Horixe. Lehenago. Eta hemen da Kabo. 16 eta 30 Santurtzik. Para, Pepe! 4 segundura Donostiarrak, Ondarrutarrak bostera. Donostiarrentzat 16 eta 35, epaimailan Ondarrutarrentzat ere 16 eta 35 hartu dute. Eta Kabo 16 eta 49, Kaiko eta San Pedro lehen txandan aritu dira, baina Kabo baino hobeto ibili dira. Eta irudipena, Ondarroari ziagogatik ateratzea kosta egiten zaio. Mentxo Ondarroa. Bigarren posturako, Donostiarrak horrestutzen ari dira. Donostiarrek Kabo motel da bilela jakinda, badakite, aukera badagoela, 6 puntu, gaur 3-4 bat errekuperatuko dizkio, Donostiak, Ondarrutarrek ere bai, bat gutxiago, baina hor tartean Kaiko eta San Pedro sartzen badira, Kaborentzat galera ipagarria izango da gaurko. Azken protagonista txandakoa bai behintzat, Julio Artetxe, Santurtzi, Arratsaldeo. Arratsaldeon bai. Bueno, irri fartzu ikuste zaitugu, baina kontenitua bezala, ez da, bukatu arte ezin dalako ezer ontzat eman. Bai, arratsaldea primeran hasi da, Soterak irabazi egin du gaurko Frantziako turreko etapan, eta, bueno, gustatuko litzaiguke gure arraunlari hoia Omarrekin berdintzea, ez da? Bueno, gero lau mendate gogorra etorriko zaizkigu, eta, bueno, a ber zer gertatuko den. Zorionak Omar Fraileri, eta badirudi ondo bidean txanda irabaziko duzuela, eta hori da helburua, ez da, bigarren txanda honetan. Hori da, hemen bigarren txandan egonda, helburu nagusia da txanda irabaztea, eta, bueno, gero ikusiko dugu. Igual gaur ez da egun aproposa, eta eremu aproposa ustekabean harrapatzeko, gero beste lau lehiakidei, baina, bueno, saiatuko gara. Zunbeltz lan ederra egiten ari da ziabogetan, Bai. Normalean ez da bere leku bat traineruan, baina irteten den bakoitzean, primeran egiten ditugu ziabogak, bai. Sorterik onena, Julio, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, bai. Pozik dira, Santurtziarrak emanaldiaren hasiera, bueno, batetik sufritu egin dugu, emakumeen hasiera zuzenean ezin izan dugula eskaini, baina Fraileren garaipena handia. Eta beti izaten dugu, harremana dagoen arraunketa eta txirrendularitzaren artean, hor dugu Eladio Sánchez eta badira Aitz Ortiz eta Mikel Ugarte mendiere, bai, gari batean, baita ere, eta begira Ondarroak, Erne, aurretik da Santurtzi, eta bigarren posturako Donostiarrak eta Ondarrutarrak burruka bizian, bai Santurtzi 19 eta 45, Donosti eta Ondarroa.
Donostiarrak bigarren, eunenekoak, baina bigarren, hirugarren ondarrutarrak. Ea Kaboren denbora. 0 bederatzi tiranek, Bai, hortik bera, justu, 0 sortziren bueltan, 22ko atzerapenarekin, nik uste San Pedroren atzetik izango direla. Oraintxe, ea epaimaiko denbora agertzen den gure ordenagailuan, ikusteko Kabo 20-0 sortzi. San Pedroren atzetik eta tiraren aurretik. Eta alde horretatik albiste txarra da tiran eta San Juanentzat, eta albiste ona, Kaiku eta San Pedrorentzat, eta ona baita ere, Donostiarra eta Ondarrutarrentzat. Ikusi Zurinaga eta bere mutilen posa, Santurtzik 19:45, hau da referentzia, ohorezko txandako handientzat, ohorezko txandan, lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Urdaibai, ligako liderra, hirugarren Hondarribiak 5 garaipen ditu hemen, eta azken 4 urteetan denak irabazi ditu Hondarribiak, eta laugarren kaletik Orillo, iragarkien ostean izango da hori, begira nolako giro ederra dugun Pasaialdea. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi, begira nonden Salsamendi eta ze ikuspegi polita, zenbat ontzi hemen gora bera, zenbat irtera, ternualdera eta hemendikan lanera, Jesus Maria, zenbat itxasgizon, zenbat marinel, hortikan itxasoari begira, gaur portuko estropada hemen Pasaian, estropada berezia, baina ligari bere nortasuna ematen dion estropada. Batzuek ez dute gogoko izango, baina berezitasun honek ematen dio izaera bat, eta hemengo lehiari eta zer den arraunketaren historian, San Juan eta San Pedro, Pasaia bere osotasunean, Pasaialdea. Templo bada. Hori da, eta errespetua handia merezi dute. Nik uste dut, Euskarri honek, formatu honek liga beraztu egiten duela. Beste mota meretzi estropadetatik horrelako bat. Bueno, horrezko txanda Ibon, Jaun Andreok, ikusentzuleok, Zierben alen kaletik, Urdaibai bigarrenetik, Hondarribia hirugarrenetik, Orio laugarrenetik, hiru ontzi jadanik prest eta Oriotarrak keinu batzuk egiten, zerbait eskatzen, Arostegi ordezkaria ere etorri da zerbait adieraztera. Uste dut gorkaran berriari dela zanez, txikota hori, solte dagoela. Bai, ala dirudi. Bueno, lasai, hori kokatuko dute behar bezala. Gogoratu bien bitartean, zailkapenean, Santurtzik markatu duela denborarik onena, 19:45. Donostiarrak 19:50. Bi txikota ditu, gorkak eskutan. Eta eskuinean daukan hori, urdin hori. Horrek badirudi hori askatuta dagoela ematen du. Antolaketakoen ontzia oraintxe doa. Balizatzaileak hori inguruan beti eta hori aztertu beharra dago. Gauzak argitzeko. Eta hemen bitartean hor duzue Salsamendi, bere ontzitik. Bueno, asteburu polita, Oriotarrentzat, bihar etxeko estropada eremu eraberrituarekin, gaur goizian estropada, eta olako egunak benetan berezia dira. Hori da, pasaden astean ere, Bixiguaren festa, eta orain udaran eta herriari ematen dute puntu bat, eta gainera Oriok pasaden igandean egin zuen, urteko temporaldiko estropadarik onena, orain hori konfirmatzea falta. Aste honetan, aste hartarekin, hemen entrenatu zuten, Oriotarrek. Esaten du, gorkak hori hor askauta baldin bado, kateatzeko arrisko ere badagoela, hori ulertu diot. Bai, neri ere, hala iruditu zen. Garbi entzun dugu gainera. Hemen Urdaibai, sekula irabazi ez duena, Mikel. Azkeneko 3 urteetan, bigarren. Bueno, eta hemen
Orbañanostarrak, esango dugu, hori da, eta hauek erakustaldi ederrak eman dituzte hemen, estropadaren honetan, eta hor dago tatua, 2012an lehen garaipena, eta gero 14, 15, 16 eta 17. Estropaderemuko marka ere bai, 2016an, 19:28-04. Eta hori esan da, zer esan behar dugu, hautagaia direla, historia haien alde dagoela estropadaren honetan, zailkapenean bigarrena ditugu, gogoratu Urdaibaik 82 puntu ditu, 8 gutxiago Hondarribiak. Badut gogoa, asteburu honetan biak aurrez aurre ikusteko, jakiteko ere Orion nola erantzuten duen Ohorezko mailan, bihar etxean, estropadaremu berrian, eta Zierbena ere, ikusi nahi dut hemen, leia zuzen honetan, Ibon. Ea pasaren urtean 3. egin zuen, 2. txandatik Zierbenak, nik gaur arriskuan errekorre ikusten dut, 9:28 argi gaur. Bandera txuria goian. Ora, bai, lege honez denak lanera, ea ba. Gura dagoeneko korantz, Indarkeiei gabe, baino korantz. Eta izeak iruditzen zait, egin duena behera. Edo kora ez duela egin bintzen. Ez. 10 kilometrotik behera, arratsalde osoan. Une batzutan oso baldintza leunak izan dituzte lanerak. Bueno, aurkezpenekin goaz. Zierbenak berriro Lazkanoren aldeko apustua. Noski, Lazkano arrobikoa da. Arrobiko izate horrek, posibilitate handiak ematen dizkio. Eta ikusi, Ababorren, nolabait ontzia, esan daiteke egonkorrago edo, hemen Istriborren, mugimendu gehiago, batipat Rio, sartu irten. Hor da, Baborrean Montenegro Ruiz eta Leandro Salbañok estropadak guztiak jokatu dituzte, eta gero patroia sartzen duenean Lazkanok ondorioa zuzen zuenean John Lekandaren dira. Lehorrean geratzen da, han, papera ere arrobikoa delako. Eta Bo Bizkaiari dagokionez, gaur Lur Uribarren patroilanetan, ontzi erdian oso jende indartsua, eta besteak beste, Teletxea gaztearentzat bigarren estropada, Ibon. Hori da, Teletxea Estribor espaldan, Babor espaldan Goikoetxa Legitarra, eta gaur ere, Bo Bizkaiaren eskifaia ikusita, esperimentu oso gutxi, Joseba Fernandezek, arraunlari denak bere ohiko lekuetan baituaz. Goazen Orbañanosekin, hemen erregeak ditugu, eta hala ere, gaur aipagarri adibidez, etxe beste handia, kanpoan dela, atxeden eguna edo izango du. Hori da, ligan bandera gehien irabazi dituen arraunlaria, Xabi Etxebeste, arina indartsua, eminentzia bat gaur lehorrean geratu dena, Manes alda ekarri du, 3. tostatik 4. gora, eta aurten lehenbiziko aldiz Urkorre ondo, Baborrean ari da arraun. Eta Alezu da ere, hankekoa lehorrean. Eta hemen Salsamendiren kuadrilla, eta, aipagarri, Ostolaza, Ababorren, Arrizabalaga, Istriborren, Ibon. Hori da, 5. tostan sartu ditu, eta aipatuko nuke, hor Estribor erdialdean, Estriborrik haundintxonak edo astuntxonak sartu ditula gaur Salsamendik. Iban Martinez Ondarrutarra, Alexander Esteban, eta Odei Arrizabalaga. Urdaibai aurretik, baina segundu batean dira denak, eta hori utxearen urrengoa da. Eta Santurtzi, nolabait, erreferentzi bezala hartuta, orain arteko azkarrena izan da beste bitxandetan, hortxe da, lehiakor Santurtziren denboratan doaz. Minutu bat barru ez zait iruditzen, horrela izango direnik. Guztiek ziabogak formaixo handia dira, baina gaur diferentziak ziabogak, eta irteran, argi. Abiadurarekin ateratzen diran, ziabogak. Sartzen Zierbena bere aurretik, Urdaibai. Urdaibai, pasatxo igual. Bai, niretzat bai, Zierbena. Bai, Urdaibai hobeto, Hondarribi ere bai, eta Orio ere bai. Oso tarte txikian doaz denak, Oso tarte txikian. Hondarribi ongi atera da, Irteran Hondarribi eta Urdaibai aurretik, Zierbena segundu batera eta Orio bira. 3-0-0 markatu dute bai Urdaibai, Zierbena eta Hondarribirentzat eta Oriorentzat segundu bat gehiago. Eta Santurtzik lehen 3-0-2koa markatu. Hondarribian nire ustez maizu horretan txeda. Ziabogatik ateratzerakoan, iruditzen zait, azkarrago ateratzen dela.
Dagoeneko Zierbena hori 2 segundo. Bueno, Gontzalo Carrionen hitzak ere baditugu prest, Sara Gandara lankideak hitz egin du Hondarribiarren aurrekoarekin eta lankideok nahi duzuenean aurrera. Bai, beste asteburu bat, gaur gaina egun berezio espezial guretzat herritik hurbil, jende asko hurbiltzen da, eta, bueno, egia esanez, ere monetan ondo moldatzen gara, eta errepikatzen dugun, azken urteetako egin dugun emaitza. Bai, ondo etortzen zaigu ere hau, ne ustez gure arranketa eta gure karakteristikatzako neko ona da, eta haren bilagoaz, saiatuko gara Urdaibaien gandik puntuak atetzen, beraien aurretik sartzen, baina jakin da oso zaila izango dela. Hondarribi, segundutxo bateko errenta sartuta Urdaibairi, Zierbena 2, Orio 3, momentu hontan Santurtzi hor aurretik kokatuko litzateke, eta argi dago Oriotarrek estutuko dutela, bihar etxean horrezko txandean aritzea haientzat oso funtseskoa delako, ez da? Hainbeste kostatu ora iristea, liga hasiera gora beratxoaren ostean, eta hori orain babestu behar dute, odola ere utzi behar dute. Bai, jauna. Hor ikusten dena da, luzean, lau ontziak abiadura oso antzekoan doazela. Eta Zierbena, lehenbiziko ziagora aurretik sartu da, begira Guazen Zierbenako mutilekin. Ahí va. Atrás. Atrás. Denak isilik, Atrás. Ikusi zelkapena, liga nola izango genuke puntotan. Bueno, Urdaibai, Hondarribi Urdaibai, gaur hemen estropada mamitsu honetan aurretik, Zierbena eta Orio ere, 2 segunduko koskarekin, eta hauekin batera Santurtzi. Santurtzi, bigarren txandako garailea, Zierbena eta Orioren denbora markatzen. Orain hasiko dira seria jotzen, Lur Uribarren makurtuta, Munarriz ere bai. Denak, aizeak egiten duena kontra. Zain dezagun, Ziaboaren irtera. Hemen Joseba. Hondarribi, 2. kaletik. Hori ere hortxe da, Dana dira parean, danak dira. 2 tosta aurretik Hondarribia, Urdaibai gainean. Ona, dirudi Urdaibaik eateratzea. Orio eta Zierbena pare-parean. Irteeran. Urdaibai karri-garri hona ziago, Urdaibai eta Hondarribi parean. Eta segundu pare bat esango nukenik atzetik sartu diren moduan. Orio eta Zierbena eta Orio. Urdaibairena askarxeago eri dituz. Barruko oso nahi dituz, Bermeotarrak. Bermeotarrak orain estropadaren buruan. Eta patio aldetik, noski guk entenatzailearen datu sorta ez dugu, baina sentsazioak kanpotik ikusita bai, eta nekea azaltzen den garai hortan Urdaibai beti indartsu ikusten du. Hori ari gara ikusten, hor estropadak brankaz direnean eta puskatu behar denean, hor indarrik ez dela falta. Baina hor, asmatu dute ziagoan, Iñaki Arrostegi Orio arratsaldeon berriz ere. Arratsaldeon. Pare-parean zoazte danak, Ba, 3 segundu marrun lau treneru estropa mila ikusten egia. 4. kalea. Zeiritzi. Hasiera baten ez genuen nahi, Gero ikusi du lehenengo txandan San Juan kasu sufritu du kale hortatik. Hondarru berriz nik uste estropa hona egin dula, eta, bueno, ez da egit, ikusiko dugero esaten dute, baina, bueno, printzipioz, kale ez dio aitzakile ekipotako. Argibili Santurtzek ere markatu duen denborari, bihar suposatzen dut etxean, horrezko txanda horretan egotea gustatuko litzaizkuela. Ba, enoski baietz, baina, bueno, garesti hongo da, alde batetik txandanea hor galdu gabe mantetzeko gai gehan, hor burrukan, eta gero Santurtzi bikin, bueno, haiekin burrukik ez da hoiteika, baina ikusiko dugu txanda bukaeran nola gatzen gen haiekin. Sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Bueno, 4 segundutan dira hor, Santurtzirekin konparaketa eginda parean orain, Santurtzi eta Orio. Eta Urdaibai eta Hondarribiren artean segundutxo bat eta Zierbena ere hortxe. Hor dagoela. Zierbena demoraldi honetan jasoko du saria. Joan zen urtean jaso zuen bezala, Arezen, Galiziako estropada hartan 2. txandatik. Baina aurten horrezko txandan ikusten ari gara eta oso gogor, oso maila honean. Eta pasaden urtean lehenbiziko txandatik eraman zuen bandera, Arezen aurten horrezko txandatik eramango du, edo eraman dezake dozen egunean. Hori horren inguruan iruditzen zait.
luzean, Urdaibai Hondarribia eta Zierbena adina dabilela, nik Ziabogatik ateratzerakoan ikusten ditut beste treneruak askartxeago. Orio pixka bat errekuperatu da, barka Ibon. Orain une honetan Santurtzi baino segundu bat eta une batez bi ere bizkorrago. Asko falta baita oraindik. Lur Uribarrek eskatu die orain jo behar dela. Beira Zierbena ere. Hau da estropada hau. Lan erditara hurbiltzen ari dira. Hirugarren Ziabogan, 9:41 markatu du Santurtzik. Erreferentzia ona da hori. Laizte izango dira, Dagoeneko 10-ekoa jotzen hasiko dira. Aurretik Bermeotarren branka. Bai. Bigarren Hondarribi, hirugarren Zierbena. Orio treneru bat atzetik. Orain Orio. Eta irteeran parean Bermeotarrak eta Hondarribiarrak eta Zierbena ere gain gainean, Hor nik uste hor kostatzen zaio. Ontzi bateko atzerapenarekin. Hala ere, Orio eta Santurtziren artean 2 segundu horien alde, Oriotaren alde. 9:35 hartu diete epaimaian Urdaibai eta Hondarribiri, Zierbenari 9:37 eta Oriori 9:39. Gogoratu Santurtzik 9:41 markatu duela. Hau da, saioa da. Pare-parean ditugu. Urdaibai eta Hondarribi, Hondarribi eta Urdaibai. Orain burua hotz behar da, eta gero onki aukeratu, joaldiak noiz txartu. De aquí adelante es nuestra regata, Lur Uribarren. Hemen hasten da gure, hemendik aurrera da gure estropada. Garbi entzun du. Zierbena ere hortxe 2 segundora. Eta lehen genioena, Ongi pentsatu behar dute, joaldiak noiz sartu. José Manuel Ortiz, arratsaldeon. Hola, ¿qué? Buenas tardes. Bueno, vaya tanda de honor que estamos viendo, bastante igualada. Sí, la verdad es que sí, se está viendo una regata preciosa por parte de los 4 y no solo eso, sino que la tanda anterior también está ahí. O sea, aquí el que se duerma se lo va a pasar mal. El que se duerma y el que haga mal las Ziabogas lo va a pasar mal. Está claro, eso está claro. Y aquí hay que aprovechar todo, ¿no? El poco viento que haya, la Ziaboga, bueno, ahí estamos todos. Bueno, pues te dejo que sigas dando referencias porque entendemos que es un momento muy importante para vosotros. Gracias. A ti. Ortiz jauna, Urdaibai eta Hondarribi, Zierbena eusten, Zierbena 2 segundora da. Oriok atzera pentsua du, 5 segundo. Oazen Zierbena kamutilekin. Vamos, chavales. Vamos. A uno Hondarribi, están allá. Ahí va. Largo. Largo. Gezurretan ere ikasi du, Lazkanok. Azkar asko. Bateletan ikasiko zuen hori. Oanik kadetea eta juvenila zanean ordu baina. Denak isilik, lehen ere ipatu du, oraindik itzerdirik entzun. Zierbenako treneruan. Eta diferentzia hortxe da, Urdaibai Hondarribiri bat. Zierbena traineru batera 3, Orio 6. Oazen ama Guadalupeko ontzira. Ataka, Erra! ¡Ah! ¡Ey! ¡Ero! ¡Segui! ¡Ah! ¡Ah! Denak isilik, Segi eta segi, ergometroa bezala. Bala guztiak onak. Aurrea! ¡Sigue! ¡Sigue! Estropada zoragarri ari gara ikusten. Pare-parean dato. Hay que girar rápido, Txalo! Erne, Orio ere bere horretan eusten. Txalori aurrekoari, Azkar eman behar dugu maniobra. Ea ba. Santurtzik 13-0 laugarren gorretan. Ea ora. Laugarren Ziabogan. Urdaibai trabestuago niretzat. Aurretik da Urdaibai. Utxigaitik, baina hirugarren Zierbena. Zierbena ia 3 segundu, hortarte hortan, Orio Laura, orain Orio irtera hortan. Orio Santurtziren aurreti da. Ea ba. 12 eta 56. Bermeotarren denbora, Hondarribiri segundu bat gehiago. Zierbenari 13-0, Oriori 13-0 bat. Santurtzik lehen 13-0 markatu du.
Segundo bat gehiago, Hori arraunlariak bizualki ere antzeman egiten. Une ona, Urdaibairientzat hau, Argi une oso ona da eta Urdaibairientzat. Bermeotarrentzat gaur hemen garaipena lortzea, nolabait mai gainean beste kolpe bat ematea litzateke. Hemen ere bai. Lehenbiziko aldiz. Hemen ere bai, lehenbiziko aldiz, bandera guretzat. Bueno, diferentzia hortxe da. Urdaibai, Hondarribi, 2 segundu Urdaibairen alde. Zeinen estropadako gorra jokatzeko hau. Hala da guztiak onak. Arraunlariaren bihotza eta giharrak topera doaz, hor burua hotz mantendu behar dute. Beira. 2 segundu eder, Orain 2 segundu tarte aipagarria da, Eta Zierbenari, treneru terdia. Hori 6, hala ere, Orio eta Santurtziren artean, estropadako alderik handiena Oriotaren alde. 4 segundu Oriotaren alde, nolabait esateko biharkoari begira, babesten ari dira Orezko txandako txartela. Eta Orio, nik uste dut, gaur ere pasaden aztekoa konfirmatuz. Alegia Orezko txandan, duin baino gehiago lehiatzen ari dela. Beste bat, Argi Urdaibai, Argi Urdaibai. Ahora, equipo ahí está, no miréis. Zaila den, mutilentzat ere ez begiratzea, patroiaren agindua, zuzegizunea egiten, baina, pertsona gara, igor. Bai. Eta kentzeko oso zaila da hori, Vamos a reventar la regata, equipo. Vamos, atrás. Lertu nahi dute estropada. Errentatxo honek, hain zuzen, ematen di aukera Urdaibairi, hain finez baldin badabil ere. Azken ziaboga hortan, hala ere aurretik irtetzeko, ez? Hartuz esan dior, zabalago ateratzeko. Horra gindu zehatzen bat eman dio aurrekalariari. Hau da estropada hau. Hondarribi eta Zierbenaren artean. Segundo bat hau, Urdaibaik baliatu du, Luzeago baliatu du, treneru bat sartzeko Hondarribiari. Horain Hondarribiak ziaboa aparta behar du. Bueno, heldu da garaia. Azken ziaboga. 5. maniobra egitera doa zontziak, traineru bateko errentarekin Urdaibai. Hor da. Ondo Bermeotai. Hondarribi gurutzatuta. Aurretik Garbi Bermeo. Traineru bat. Eta Hondarribi eta Zierbenaren artean, tarte txikia Hondarribiaren alde. Eta orain Orio, 8 segundora. Azken maniobra beraz, 16 eta 15 Urdaibai, 16 eta 18 Hondarribia, 3 segundutik Laura joan da orain diferentzia. Bermeotarren alde, Zierbenak ziabogan 16 eta 20, Oriok 16 eta 23. Oriok Santurtziri 7. Oso ongi bideratua dago hau Urdaibairentzat, Errenta handia da. Azken luzean eta 4 segundu. Uribarren banaka bere mutilak animatzen. Indartsuena gainera, Kolunga, Iglesias, nori eskatu. Hondarribiak, Josebak. Equipos, sarten, 2 minutos y dentro. Con Iñaki Gonzagas. Ángel Tristas. Horentxe, igotzeko. Iñakikoen izenak esan dituta sagartzazunena, haiekin batera igotzeko. Haiekin batera bazen deno. Bestea garrantzitsua, joaldiak eta ritmo igoerak ez dira hankekoaren kontuak, Denek egin behar duteo. Frantziz González Etxabarri, Hondarribi Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, 5. luzea baliatu du Urdaibai kaldea handitzeko, Bai, hala da, gaur erakusten ari da, azkeneko luzeetan puntito bat gehiago duela, hala ere nik uste duguk ere estropada izugarria egiten ari garela, horrelako selekzio baten aurrean, diferentzi txiki hauetara egotean guretzat meritu handia da uste dut. Elkarren segidako azken 4 bandera hauek irabazi dituzue, 7tik 5, polita litzateke gaur ere irabaztia. Polita bai, baina ikusten dugu, ez de ja diferentzi nabarmena dela, luzea motxagoa direla, eta oso zaila, zorionak eman behar, gu baino gehiago izan dira, eta zorionak.
eta ziabogetan egindako akats txikienak ere larrutik ordaintzen diala. Bueno, nik uste dut ez dugula akatsik egin, ez? Beraien parean ebili gara eta beraiek gu baino pixka bat indartxoak izan dira eta hortxe daude segundo horiek aurretik. Sorte hon, Frantziz! Bale, mila esker. Dudari gabe, maniobra onak egin dituzte, nik uste ohorezko txandan guztie. Denek onak. Hor nola zetozen, berrogeita bi palan, Hondarribitarrak, ergometroa mesela. Eusten ari dira, Urdaibai eusten, Hondarribia estutzen, irura, Zierbenaren manda eman, Orio ere, bai. Orio bosgarren kaletik. Orio ara joan da bosgarren kalera, eta Orio eta Santurtzi, aurreko garailaren artean, 9 segundu daude, Oriotoren alde. Orio gaur estropada. Ohorezko txandako lauak, oso ondo. Oso ondo, baina bikainean. Bai, hori. Eta bandera Bermeora, lehenbiziko aldiz. Bai, garbi ontzi bateko errentarekin. Lehen aldiz irabaziko dute hemen Pasaiako portuko estropada berezia. Adegi bandera, Urdaibairentzat, erakustaldi latza eman digute. Hor dago Bizkaia, bai Urdaibai, Hondarribi bigarren, bai Zierbena hirugarren, eta orain Orio. Zoragarria. 6 segundu eskasetan sartu dira ohorezko txandako lau traineruak. Zoragarria eman diguten erakustaldia. Urdaibairentzat garaipena. Zer da hau? 7 jardunaldi irabazi dituzte, 8 jokatu eta gero. Ikaragarria. Bigarren Hondarribia gaur, 19 eta 32, behin-behineko diferentzia 3 segundu eta 75 eunen. Eta Hondarribi eta Zierbenaren artean, ez daude berrogei bat eunen, Tostar diren bat. Oriorentzat 19 eta 34, eta lauak bihar ohorezko txandan, Orio bertan, hori ere, ikusgarria izango da, gogoratu estropaderemu berria, itxaso zabalean, eta begira nolako posa duten bermeotarrek. Hau falta genuen, hemen duzue, hau da, mutil hauen posa, mutil hauen kemena, nondik, eta hemen Zierbena. Zer gehiago eskatu behar zaio Zierbenari. Ezin zaio gehiago eskatu. Begira hor, Luis Mibila, lerdea dariola. Dena eman dute, estropada, bikaina eskaini digute, eskerrik asko, arraunlari guzti hoi, ikuskizuna eman baitigute hemen Pasaiako portua. Bideo finixarekin errepasatuta, 19:29, 0-0, Urdaibairen denbora. Hondarribi 3:18, Zierbena 4-0 laura, Orio 5 eta 64 laura. Ikusi lau ontziak, lau honenak non sartu diren. Gero Santurtzi, Donostiarra, Ondarroa eta Kaikurentzat beste sari bat bihar. Orion, bigarren txandan arituko. Eta lehen txandara joango da Kabo, gaur 10garrena izan delako. San Pedro, Kabo, Tiran eta San Juan. Eta zelkapen nagusiari begira, orain 9 puntuko errenta Bermeotarrek. Urdaibaik 84, Hondarribiak 85, gero Zierbena eta Orio. Jarraian, Santurtzi, Kabo, Donostiarra eta Ondarroa bekaldean. San Pedroko 23, Kaikuko 26, marra bota gero, playoffeko postuan San Juan 21ekin eta Jetxira tokian Tiran 13ekin. Antxon Uriarte, Urdaibai, zorionak. Eskerrik asko. Beno, aurreneko aldia da bandera, hau irabazten dozuela? Bai, ze lautakuz, lau estropen dituz, hemen bigarren puestuen. Hemen emeko erregie Hondarribi da. Da gugu gintzu hau sartunde, bai, gaur aukeza bigarren egin, ze bizar irabazi hori zon. Bai, gaur ikusi dunetik honek eibar dintzuien nahi bizarko be. Zaz, mutil eta bitxe, zauri, zaz, pasada bat da, lega fenomeno etxez, fenomeno. Ez que, 8 garaipen, 7 bandera, kolpe handia manden ari zarete mai gainean. Bueno, pauso guz, gaitu eskuz, bine-binek eskuez, baronak eguez. Oba zan, bine-binek ezuti, bai, bueno, baronak, behatzi punto 10, niku 10. De momento aguantateko niku 10, ia bizar zepazetan dan, ze bizar dako beste estropada bat barritze. Hori zo egitzen daun estropai da, sumaitzeko estiloku da, bai, okertxo apurbet, orduen, hor behongo da, bizarra hongo da, zozer mareja da, perutongo da horre bizar. Gaurkoari dagokionez, zein uste duzu izan dela gakoa garaipena eskuratzeko, izan ere, lau traineruak 6 segundotan sartu zarete?
Ba, ikusu, gerran batzuk intzuna. Ze, hemen hori joa partata. Ze, ikusten zu ekipuk, nortxeko bitzen dago, hori jo bizar dago, bian estropede etzien. Da normal hori jo batek, itxitxi, igual, mutil batzuk bizarko. Bai, geupe bizarko itxi du, zein mutil honak, ez pentsa geupe itxi du, horietako. Geupe bizar, zein kanbizu inguz. Da, zein kanbizu, bizar inze, gaur be demostra daui, zeizkena pitza dute, plantili dako fenomenue. Gaur ezan estropada erraza inbeste ziabogikin, Ez, horrenik ere ikintzu, ondarra bizaz. Ondarra bizaz, hamen da, beta uzaten, beti ondarra bizaz txoko urda behiri, segundo tardi ziabogatan, segundo tardi gauztuzkoatan, segundo tardi garagotan, zaitxe, patrimongo batzik gaur punturen bat, zestagu puntu garau bestagute. Bueno, gozatu Antxon, uretara noa, ia lurrekin hitz egiten dudan. Bale, eskerrik asko zeberi. Bueno, eta bermeotarrak marka hobetzeko sorian izan dira gainera. Marka, 2016 urtean, Hondarribiak lortu zuen 19:8-0 gaur Urdaibaik 19:9-0. Bueno, patroien zelkapenean, Ander Iriartek 3 puntu eraman ditu gaurko honetan, eta harrigarria da, San Juan estropada hona egin gabe, baina hor badekizue, datu informatikoak erabilita ateratzen dela zelkapena, eta 3 puntu Iriarterentzat, Carlos Riosentzat 2, Tirango patroiarentzat, eta Lazkano, Zierbenako gaztearentzat, 1. Eta patroien zelkapen nagusian, Etxegoien, ikusi dugu, CaixaBanken elastikoarekin, patroien zelkapenean, lider sendoa da Etxegoien getariarra, Amunarrizek 4 puntu, Aranberrik 4, Iriartek 4, Lazkanok 4, eta Rios ere 4rekin da, eta Kaiz Diaz Donostiako beste patroiak 3 puntu ditu. Eta, bueno, Laister bandera jasotzera joango zaizkigu bermeotarrak, eta guk bien bitartean, beti bezala errepasotxo bat estadistikari, ez? Adibidez, azken luzean zein izan da ikusentzule denetan azkarrena? Hori jo! Hor eskotxandako 4. izan da, bere kaletik, eta 5. kalera Ondarroak aurreko txandan egin duen movimendu bere egin duen. Denetan azkarrena Zierbenari bat atera dio, Urdaibeiri eta Hondarribiri 2. Eta gero, beste datu bat, Urdaibei azkarrena izan da lehenengo luzean, 2. Hondarribia, 3. Zierbena, baina indarroiek azaldu behar direnean, 4. Urdaibai eta 5. ere Urdaibai. Gogoan dut Lur Uribarrenek esandakoa, zorionez gure teknikarien lanari esker orain, hori ederki entzuten dugu, ederki jarraitzen dugu. Hau da gure momentua, esan du Lur Uribarrenek. Hori da. Hau da gure momentua, orain, luze honetan. Eta orduan erakutzu, 4. luzean, eta gero nahi gaur bereziki ona iruditun zait, Bermeotarren 4. ziaboga oso azkarra egin du, trenirua oso azkar zetorren, eta ziaboga ona baliatu dute, 5. luzean, segundo bat aurretik egotetik, 3 segundo aurretik egotera pasadira eta. Bai, eta beste datu bat, Hondarribiak badu abilezi ikaragarria, masuak dira hortan, abilezi izugarria dute, abiadura ez dute galtzen, ongi irtetzen dira, ondo landuta dute, Gontzalo Carrion aurten, beste urte batzutan izan dira aldaketak, baina aurten horbera, patroiarekin, mutildana bakoitza bere inkizunean. Urdaibaik rotazioa handiagoa du, besteak beste postu horietan. Eta hala ere, patroia asteburuero, bakoitzari estropada bat ematen dio gehienetan, Joseba Fernandezek eta hala eta guztiz ere, moldatzen dira. Bai. Gaur, holako erantzunkizuneko estropadan, ziabogetan eta moldatu dira. Hondarribiaren parean ibili dira, eta hori asko esatea da. Hori da, eta Lur Uribarrenentzat, hori esate baterako horrelako estropada ere moain tekniko batean, berarentzat ere aurrera pauso handia da. Tapia Anderearen eskutik, kontseilariaren eskutik, hortxe da elastikoa, Lur Uribarrenentzat, Euskolabel ligan begira non dugun patroia zenba buelta ematen duen bizitzak, demoraldi hasieran zeure kabuz, etxean, eta orain gozatzen, azkeneko arraun esperientzia Portugaleten, etzen honegia izan, Lurrentzat, zuten, espero zen maila eman, orduan aizperrorenek nola eman, tortilak buelta. Eta gero zelkapenean beste puntu bat, eta Urdaibai,
aleka, dagoeneko Urdaibaik ireki du 9 puntuko zuloa. Bai, kontua da, beti izaten duguna. Urdaibairi noiz kendu behar dizkezu 9 puntu. Egun kaskar batean Urdaibai bigarren izango da, hirugarren izango da, laugarren izango da. Orduan, Urdaibai bi egun kaskar edo patxal behar ditu minimo, eta aurkari zuzenek, kasu hontan Hondarribiak garaipena lortzea. Ez da erreza, ezinezkoa ez. Alda hori gertatu, eta horrek ematen dio interes handia liga honi. Bueno, zorionak bermeotarrei, adegi banderarekin, hortxe da Lur Uribarre. Gaur berriz oso posik mutilei eskaintza, eta begira, bainat herrian bertan, San Juan Darra. Noski, San Juan Darrarentzat, eta hor da, beste detailea, txapela, nori eta estropada gutxien hor titular bezala egindako mutilari. Hori jakin behar du, patroi batek horrelako urrea da hori, eta horrek taldea indartu egiten du, aberastu egiten du. Doktore, bikain bermeotarrak. Denak, horrezko txandan, lehenengoak laugarrenari hori, 5 eta 64. Marka hobetzeko zorian ibili eta gero. Erakustaldi ikaragarria eman digute. Gora Arraunak, gora Bou Bizkaia, zorionak Urdaibai, zorionak Bermeo. Eta orain Arraunak etxi, eta dagoeneko biharkoarekin pentsatzen hasiko dira. Eta biharkoa latza izango da, Orioko estropadaremu berrian, itxaso zabalean, bihar goi mailako estropada izango dugu. Eta gu bertan, emakumeen lana jarraitzeko, gogoratu gaur hemen erreginak, San Juangoak ongi nagusitu direla, Gipuzkoako Foru Aldundiaren bandera irabazi dutela, 10 eta 53ko denbora, hori jo 10 eta 50, beraz hor etxekoen garaipena bai, gero mutilekin etorri da sufrimentoa Pasaidori banekoentzat, eta Zara Gandara jadanik protagonistekin, aurrera Joseba Fernandezekin, posik izango da eta San Juan Darra. Entrenatzai harrapatu dugu uretan, eta bide batez hitz egingo ditugu berarekin, Joseba zorionak. Eskerrik asko. Bueno, beste garaipen bat, kolpea ematen ari zarete mai gainean, Bai, oan arte dena ondo atertzen nahi zaigu, taldea konfiantzakin dago, prestatzen dugun dana, astean zehar, estropan aurretik, estrategia, nahiz eta gaur ziabogan pare bat akatxe euki, lehenengo eta hirugarrenean, bueno, uste dute dena borobil duala uretzako, eta bueno, orain, hau zaindu beharra do, gero helburu nagusietan baso gertzeko, ez? Zuk ondo zautzen oso inguru hau. Gaurko estropada honetan, zer zan garrantzitsua, ziaboga gehiago zeuden, luze gehiago, baina horrez gain, bazegoen zerbait gehiago egin bertzana ondo irabasteko? Bueno, gaur iruditzen zait estropa ere moan nahiko orekatuta zehola. Behar bada mariaji hilak izatea eta korronte gora bera gehiagirik ez eukitzea bere eragina izan duela. Lehenengo tandan izutu naiz pixka bat, San Juanek, izutu, alde hortatik ikusita San Juanek laugarren kaletik egindako lantxarragatik, behar bada isoreka bat haundiagoa, ote zeon, edo ez. Baina gero demostratu da Ondarrun lanarekin eta beste ontzien lanarekin kale batetik edo bestetik lan ona egiteko aukera izan dutela eta gure aldetik gu planteatu duguna da batez ere ziabogei kaso gehiago egitea, arreta gehiago jartzea. Estrategia aldetik ziabogetan ze berezia egin dugu. Eta esaten nun bezala, lehenengo eta hirugarrenean ez egotea ondo, baina bigarren, laugarren eta bosgarrenean bai. Bosgarrena erabaki horra izan da, eta uste denbora txo bat irabazi dugula hor, bosgarren gortan. Eta gero abiadura normalean ontzia RS eta harin dijoa, eta momentuan dena ateatzen nahi zaigu, esaten nun bezala, eta aprobetxatu behar dugu gora, ez da askotan ematen, gutxian ematen da. Ez dakit arantza bat kendu duzuen bandera hau irabazita, lehenengo aldia baita, irabazten duzuela? Bai, ni nire aldetik bai, ni pertsonalki neukan bandera hau irabazia,
behintzat formato honetan, bai Castrokin irabazitan neukan hango ziaboako formatoan, osea, hango erlojuz kontrako formato hartan, baina, bueno, etxean irabaztea beti berezia da, ez? Gaur behar badaba, San Juanen maitzarekin bizkat kilikolo, baina, gazi gozo, hobeki izan da. Biotza ardibituta. Baina, espero dezagun erreazionatzea eta, kategoria mantentzeko gai izatea. Eskerrik asko, Joseba, zorionak eta gozatu. Bale, eskerrik asko zuri. Joseba Fernandezen hausnarketa, Pasaitarra bera. Esan ditu oso batzuk, keskatuta. Ontzia, erraz eta harin digoa. Eta autokritika egiten badaki, zorrotzazkoa honek, Josebak, eta ontzia, erraz eta harin digoa, eta hau aprobetxatu behar dugu. Eta doa, baldintza leunetan, eta baldintza txarretan. Itxaso sakarra izan dugu, ez ikaragarria, baina itxaso txarra Galizia aldean Aize bortitzak eta trapaliako gorra asko ere bai. Aize indartxu ere bai, eta guzti horren aurka ondo moldatu dira. Eta hor dago, San Juan darren lana emakumeetan eta gizonezkoetan, Bermeotarrena eta poliki gure protagonista denak badoaz lehorrera, eta ontziak ateratzen. Izan ere, atsedena hartu, indarrak errekuperatu, eta bihar berriro estropada haundia izango dutelako. Hori Jon, itxaso zabalean. Ibon Gaztañazpi, zailkapena goikaldetik aztertu dugu, 9 puntu, Urdaibai eta Hondarribiren artean, gero, hirugarrenak Hondarribik baino 7 gutxiago ditu, eta laugarren Orillo. Orillo egon kortuko da hor, zeren orain Santurtziren aurretik baditu 5 puntu, ematen du ohorezko txandan, lau hauek kokatzen genituen demoraldi hasieran eta poliki lortu dutela kokatzea. Baina, bekaldeari begira, gaurkoak gauza desiente argituko dizkigu. Adibidez, Kaikuk puntu batera zuen playoffa gaurkoaren aurretik. Eta orain, 5 da tartea. Eta ematen du, asko esatea da, oraindikan 8 estropada jokatu direnean, baina ematen du, itxura hartuta, ikusten duguna eta pentsa dezakeguna, jetxiera eta playoffa Tiran eta San Juanen artean jokatuko dutela. Gaur egun gauza nola dauden ikusita, ala dirudi. Patxalaldi bat etor daiteke eta bai, baina hemen zelkapena, San Pedro 23, Kaikuk 26, San Juanek 21 eta Tiranek 13, hemen tarteak zabaltzen ari dira, Ibon. Hori da, eta Kaiku eta San Juanen artean dauden 5 puntu horiek, pentsa, gaur puntu bateko aldea zuen, eta pasaden igandea baino lehenago 5 puntu batzetik zen. Era bat baieztatzen da, Kaiku, gaur-gaurkoz, aurrera pausoa eman, eta San Juan eta Tiran baino gehiago dela, eta bestetik, bigarren egunez jarraian, Tiranek aurre hartu dio San Juani, eta gaurria kabo tartean sartuta. Nik uste dut, gaur eguna dela San Juan darrak animatzeko. Arraunak egoera ezberdinak bizitza tokatzen da arraunean, askotan aldekoak eta askotan kontrakoak. Eta San Juango mutilek, neskek badakigu, zate baterako txamponaren beste aldea, oraintxe ari dira ezagutzen neskak, oraintxe behar dutela San Juango mutilek bultzada. Une kritikoa edo une latza bizitzen nahi bai da Juan Mari Txaberen treneru. Dudari gabe, arrobiko gizonekin ari dira goren mailako ligan, KAE ligaren bigarren multzotik lehen multzora igo beharreko dozena erdi bat mutil hemen ari dira orain, eta hori antzeman behar da nahi eta nahi ez. Besteak beste, oso maila hondiko Euskolabe Liga ikusten ari garelako demoraldi honetan, Ibon. Hori da, eta, pentsa San Pedro, Kaikuk egin duen gorakadarekin, Donostiarra eta Santurtzi, aurten igo, eta nola igo diren. Pentsa, pixka bat, testu inguru guzti hori zera egin behar da, aztertu egin behar da, eta San Juan darren inguruan animatu batez ere bizirik daudelako. Bai, alegia, Tiran 8 puntu atzetik da, eta oraindik aukera dituzte playoffa bera ere saiesteko, alegia bizirik dagoen trenerua da, eta duela hilabete estreneko estropadan Bilbon esate baterako, 10. izan ziren, San Pedro eta Kaiku eta hau denak atzean gutxu. Bueno, Bermeotarrak oraintxe lehorreratzen, eta hor inguruan dugu Saragandararen kidea, protagonista bat hurbildu zunean, eskatu hitza Sara.
Ba, oraintxe bertan egin diot keinua Lur Uribarreni, eta zintzo gure ontzi honetaraino etorri da, ia gaurkoan ez ditugun soinu arazoik, ez da, zorionak Lur. Eskerrik asko. Bueno, bete gustatzen zait, jakitea nola joan dan estropada alegia, traineru dana joan zaite pare-parean, eta ez dakit hori nola kudeatzen dan. Bai, estropada oso gogorra izen dezta, jakingu hasieratik, oso gogorra izango zela, da, bueno, salida oso nengu, eta, bueno, zaiatu gara mantentxe ziagoa arte distantzi hori, eta, bueno, bakigu ondarri eta hori jota dana bizela artista ziagoatan, eta, bueno, sartzen ginen egual pizkata horretik, gero gaina etorte jaku zen, gero barrukutan alrebez izen da, baina, bueno, estropa oso gogorra, eta erremolari gau kristo lan inabek izan, oso lan gogorra inabek, eta posik. Pekatu larria gaur ziabogetan akatsaik egitea, ez tozue egin, eta estropada ere monek hori dauka, eskatzen dagoela teknikoki oso ondo ibiltzea. Bai, argi dago, ez da, azkanin bozi aboga oso gatsa da, akatsak egin eskero estropa irabazti bozi abogakin, eta, bueno, gero aparte bozi abogak girata gero arrankan bizin, eta, bueno, gauza nahiko argi eukeguz, azken luzin ja aldu gara bentaja purtsu bataz ziaboga maikeran, eta, bueno, hori zeiatu gara aprobetxaten lehen goltzeko. Beste garaipen bat, 8. 7 bandera, norarte iritsiko da, urten gurdai bai. Bueno, ez dakit, ez. Momentuz lan ondoitzen gabizelako da. Espero dugu luzetzen gutie, gutzako betu izango dara zera ibidiko gara. Eta, bueno, a ber, bainanka lurren daukitze bestia badatoz, gaur oso denpora gitzitzen ibi gara trainu guztik, Xierbana gorre onda, egon gara konturatzen denpora guzti ondarri bitori hori begira, Xierbana estribo garen album sartzeakon, eta, bueno, hainka lurren daukitze dana gauzor, eta ezin gara despistau. Gozatu, Lur, zorionak. Eskerrik asko. Lur Uribarrenen posarekin, agur esango dizuegu guztioi. Ibon Gaztañazpi, bihar zure herrian, Orion, arraungiro eder hori berriro, bertati bertara izango dugu, eta estropa deremu berrian, hori da. Eta gogo ederrarekin joango gara. Esan da esan ari gara, eta ni bintzat gaur gobean lo ingo dut, baina amorratzen biharko estropa da ikusteko. Bueno, Sara, azken komentario bat ere bai, pres baldin bazara zure aldetik. Bueno, mentxe, Pasai Donibaneraino etorri gara Urdaibairen atzetik patroiaren Lur Uribarrenen hitzak biltzeko, eta mentxe, uretatik gerteten ondarri bitarrak prest, bihar beste estropada handi bat izango dugu, berria gainera, estropadaremu berria Orion, eta gure ikusentzulek gurekin bat egin dezaten, esan behar diegu, bihar 11:35 gutxi gora bera tarte horretan, zuzenean hasiko garela emankizun horrekin, eta beraz hortxe gonbita hemen, Urdaibaikoak posik, eta besteak ere bai, estropada bikaina egin dutelako. Eta arrauntzaleak posik, txirrindularitza zaleak ere bai, gaur Euskaldun bat Omar Fraile izan dugu hor goian, eta arraunean azitakoa, lehen Artetxe jaunak Santurtziko ordezkariak esan digun bezala, posikoaz denak, emakumeetan San Juandarrak hemen nagusi, mutiletan Urdaibek lortu du lehen aldiz hemen garaipena Pasaiako portuan. Indarrak hartu Ibon? Bihar arte. Bihar arte, eskerrik asko, eta gora traineru estropadak.